Komunikabideak tubazeseko gatazkaren jarraipena egin izan du, baina lorpen hori eta egindako gauza guztiak langileek edo grebalariek egundukutako zeozer izan dira orduan zentzurretan bozgorailu bat baino ez gara izan eta gure lana izan da, ba, irudia eta hitza jartzea beraiek egindako historiaren zati horri. Egin duten lan guztia eta zelan egon diren egunero ba hori, egia kontatzen, ez dago eskertzeko hitzi, baina eskerrik asko. Aiaraldea komunikabideak 10-11 urteko ibilbidea du. Gaur egun faktorian kokatua dago, kooperatiba bat da, hainbat hildo eta hainbat proiektu martxan dituena. Ba, izan elikadura burujabetza eta ekonomatua eta bar, hezkuntza proiektu bat ere badauka, feminismoaren beste bat, kultur sorkuntza eta faktoriak daukan programazio eta jarduna barne hartzen duen beste adar bat dauka. Helburua berez bada hasieran sortu zen komunikabidea soilik ikusten zelako hori zela nolabait eskualdean ba euskeraz, ez, eragiteko edo euskararen normalizazioan ba bultzada bat emateko sortu ziteken tresna eraginkorrena, baina gero sortu ziren bestelako adarrak eta ba helburu berarekin, ez? Euskaratik eta euskaraz biziko den komunitate bat sortzea, bizitzaren ba espresio guztietan. Edabide komunitario gisa definitzen dugu gure burua. Bai, eman genuela profesionalizaziorako jauzia eta une honetan hainbat langile gaude ba kasetari moduan eta beste ba jardun batzutan lanean, baina saiatzen gara izaera komunitario hori mantentzen. Eta hain zuzen ere, lortzen baldin badugu eskualdeko egunerokotasunaren berri ba, egunerokoan ematea, bada ba, atzean ba, hainbat eta hainbat voluntario ditugulako, ba, egunkaria ba, auzoetara eramaten, ba, berri maile taldeen bidez ba, bai argazkiak pasatzen edo inkluso ba, bai iritzi zutak edo artikuluak idazten. Lortu egin baldin badugu tubazeseko piketen egunerokoa islatzea izan da, batez ere, ba, bai langileak eurak ba, implikatu direlako euren jardunaren berri ematen. Guk zareratu ditugun irudietako asko, badira ba, piketan egondako herritarrenak edo piketan egondako langileek helarazitakoak. Orduan, nolabait eredu komunitario hori, ez? Ba, nolabait eskualdeak, eskualdearentzat, ez? Egindako proiektu baten izaera hori kasu honetan asko nabaitu da eta hori gabe, ba, ez genuke lortuko ba, egindako jarraipen hori egitea. Ba, movida guztia hasi zen 2020ko udan, azaldu zutenean bazeukatela jendeak kaleratzeko intentzioa. Orduan egon zen bilera garai bat, lan regulazioa aurkeztu aurretik, ba, legeak agintzen duelako lehenengo bilerak egon behar direla. Orduan, behin bilerak amaituta, ja urtarrilan uste dut izan zela, zerrendatera zutela eta zuten ba 150 pertsona kaleratuko zituztela. Ez dute lortu. Ba, guztiok itzuli gara lanera, batzuei beste leku batzuetara bidali gaituzte, soberan gauden aitzakiarekin, baina gero gure lanpostuetan beste pertsona batzuk ari dira gure lan egiten, beraz ez dauka zentzurik. Argi dago bere haien asmoa izan dela gure lan baldintzak kaskartzea. Lanaren suntzipena,
jende gutxiagorekin lan berdina eginda edo subkontratatzea, ba hori, epe luzera baldintzak askartzeko. Gu joan ginen Amurrioko piketera lehenbiziko aldiz, ja kontu guztia, mobida guztiak dimentsio handi hartu zuen. Ordura arte lortu genituen irudiak izan ziren, ba langile lerroan dauden langileak. Bakoitzak hartu izan du bere ardura gutxi gora bera, ez? Orduan horri esker lortu dugu oihartzuna izatea. Eta hauei esker, ze hauengatik izan ez balitz, ba hauek egon dira hemen egunero. Abizatzen bazen dituen zerbait gertatzen ari zela, korrika etortzen ziren, barruraino sartzen ziren, eta albistea eman dute momentuan eta benetan gertatu dena. Ez beste batzuk bezala, etorri direla, mobidago izan baldin bada, etorri dira arratsaldean galdezka ea zer gertatu den, eta gero gainera kontatu diezuna, alderantziz kontatu izan dute. Hauek ez, hauek etorri dira momentuan eta benetan gertatu dena kontatu dute. Egia da Tubacexeko gertaeretan oso agerikoa izan dela, ez? Ba, medio handiek zer erakutsi duten eta zer ez duten erakutsi eta bertako edabideek egindako lanak ze aukera eta ze jarraipen mota ematen dizkien. Zentzu horretan aipatu behar da agian ere eskualdean ez dela Tubacex bakarrik izan. Eskualdeko egoera sozioekonomikoa gaur-gaurko nahiko larria dela eta eskualde mailan ere hainbat sare eta eragile artikulatu izan direla, norbanakoak ere bai, eta horrek asko erraztu izan duela gure komunikabidearen eguneroko jarduna. Hor dago Aiaraldeko greba batzordearen lana, hor dago Aiaraldea dinamikapean egin diren 11.000 mobilizazio eta aldarri, ez? Aiaraldea komunikabidea izan da beste pieza bat gehiago, hilabete guzti hauetan eskualdean egon den mobilizazio olatuan. Beraiek banatu nahi gintuzten, eta justo lortu dute kontrakoa, gu elkartzea. Eta orain ez gara lankideak, orain askoren kasuan lagunak gara. Nik hil arte borroka egingo duten lanean, edo etxean, edo egiteko guztietan, eta borroka handiago irabazi dugu, nik uste dut irabazi dugula, baina beraiek ume txikiak bezala jokatzen dute, orduan badakigu hau bueltan eman nahi izango dutela eta prez egon behar gara beraien aurka berriz jartzeko. Historia duk eta eskualdeak idatziko dugulako eta borroka hau bururaino eramango dugulako. JG irabazi arte! Informazioa eskubidea da, informazioa eta euskaraz informatzea da guk bilatzen duguna eta espero dugu aurrerantzan ere berdin jarraitzea. Tubacexeko jarraipena eskualdeko historiara eta ziurrenik Euskal Herrikora ere behintzat igaroko den gertakizun bat da, baina egunerokotasunean mila historia txiki daude, garrantzia eta balio bera dutenak, izan mugimendu feministaren aldetik edo elikadura burujabetzaren alorrean edo eta hezkuntzan ere bai irekitzen ari beste eztabaida batzuei dagokienan, orduan guk gure ale txikia eta gure bost gora jutziki horren bidez esperantza eta bueno, gure amets eta siniste guztia dugu txikitik handira badagola zer kontatu, badagola elkarren gandik zer ikasi eta hori partekatzea plazer bat dela gure lana izatea ezkain.